Ezagututa esplotazioa guztiak txikerrak izanik, eure laguntza berrikoz behar dabe. Zergaitik beste esplotazio batzuk edo atzerritatik dagozen produzio ereduekaz konpetitzeko laguntza barik az daukie, oso gogor. Horretaz hori behartzen dugu guk, eta horreri jarraituta batez be kostuak direlezan bizagoak produktu hori ataratzeko, produktu onak, naturalak, desberdintzen gaituenak behar bada beste produzio batzukin. Horretara zer gure dugu, zuzenien baserritik plazara egon daitela eta desbentaja hori edo beste esplotazioak eta kanpoko esplotazioak egiten lan daukaguna murriztute eta euren gan ez be hobetu izan daiten eta kontsumitzaileak zuzenien produktu naturalari eta berezi juri erosteko.